Amets eta Odei senak emazteak zirezte. Igandeetako ibilaldira abiatu orduko, Odei senakak musikak askoak ezagri ditu beharrietan. Hiruna bertsu zortziko tipian, Amets, hasita. Etxean ere Andrea noizbait mintzo bada, honek enauen zuten beti doa ara, ta kaskoekin arazoaz karrikara, etxeko egoeraren metafora bat da, etxeko egoeraren metafora bat da. Hasieran zinena nere pinpirina, ta ni ustez nintzela baprintze urdina. Aldi oroen nuke eginen berdina, batzuetan isilik egongo bazina, batzuetan isilik egongo bazina. Baina arrabots hori heltzen baita ona, batzutan berri txarrak bestetan Madonna. Orain meza entzuten hasi da gizona, emaztea ez ezik beste dena ona, emaztea ez ezik beste dena ona. Berriz ere erori ote naiz nikakan, aski arrisku dugu bizitzan aldapan. Ni Madonna entzuten hitz ederren faltan, ta ondokoa beti kalakan kalakan, ta ondokoa beti kalakan kalakan. Referentzia hoiei diozunez ekin, kalakan bota duzu ta etorri zait fin. Kasu ibili hurrengo emaztearekin, etortzen baldin bada txalapartarekin, etortzen baldin bada txalapartarekin. Batxalapartarena ez dut hartzen arrunt, jada bildu baititut lagun kolpe batzuk. Ta kolpeka segitzen baldin baduzuzuk, beste kasko mota bat jarri beharko dut. Beste kasko mota bat jarri beharko dut.